Haupa, orain azalduko dizuet M1.2 ataza ziberbizikidetza. Zanpatuko dugu honen gainean, eta hemen agertzen da, ikusten duzu zer entregatu behar dut. Bizikasi da erabiliko dugun web helbidea, eta entregatu behar dugu infografia bat. Infografia bat izan daiteke puntu txuri hauetan azaltzen denari buruz. Bai, bizikasi, ziberbizikidetza, jasarpena web helbidea talean, ertzen web helbidea bat aukeratu, eta zer eskaintzen duen aurkeztu. Edo adibidez, gidak atalean sartu zaite, jasarpen jauzen aurren ikastetxeetan jarduteko orientabideak. Edo beste 3 puntu txuri hauetan agertzen dena, bai? Nik erabili dut ziberjasarpen kasuen aurrean ikastetxeetan jarduteko orientabideak, bai? Orduan, egin dudana izan da, bai, bizikasi izeneko lehen gorratzen adierazten dena, hemen klikatuko dut, ziberbizikidetza, ziberjasarpena, eta hemen, 3 barra horizontaletan, egin dudana izan da, hemen, jartzen du ziberbizikidetza, ziberjasarpena. Eta hemen, 7 aukera hauetatik erabili dut gidak. Gidak erabilita, bera juten naiz, bera, eta egin dudana izan da, ziberjasarpen kasuen aurrean ikastetxetan jarduteko orientabideak. Informazio gehiago jartzen duena, ematen diot, eta hemen deskargatuko da dokumentu bat. Hemen ikusten da, pixka bat irakurri nahi behar hemen, bai, hemen agertzen dira aurkibidea, eta aurkibidean nik erabili dut hemen daukazute bullyinga eta ziberbullyinga, antzekotasun eta ezberdintasunak, bai? Honi buruz egin daiteke, baina nik erabili dudana izan da ziberjasarpen jokabide ohikoenak, bai? Nahiko argi dagoelako azalduta. Hemen ikusten duzute, nola dagoen 11. orrialdean azalduta irain elektronikoa, jasartzea, laidostatzea, ordeztea, agerian jartzea eta esnaraztea, bazterketa, ziberjasarpena eta jikpoi zoriontzua edo happy sleeping. Orduan, egin behar dezutena da, www.canva.comen erregistratu, eta programa horretan egingo dezutena da infografia. Bai? Eta egin behar dezutena da, hor, hemen dauden ideia hauek, hor jarri. Nahiko ondo dago azalduta. Eta orduan, egiten dezute, honi buruzko adibidez, infografia da, bai? Egin dezakezute lehen esandakoari buruz, aukera asko daude egiteko, ni erabili dut aukera hau. Eta orduan, egin behar dezutena da, infografia horretan, sartu ideia hauek, eta bukaeran egin behar dezutena da, lizentziatu infografia hori, bai? Lizentziatu dezakezute Creative Commons bitartez, bai? Esplikatu genuen bezala. Eta, behin, sartzen dezutenean lizentziako irudi hori, orduan ja, deskargatzen dezute, sortu dezuten infografia ordenagailura, eta igotzen dezute Moodle plataformara. Eta honekin, bukatuko zenukete 5. ataza, eta honekin batera ikastaroaren lehenengo modulua.